Kaixo, Victor Trimiño naiz, 30 urte ditut eta Euskadiko Alderdi Sozialistaren alkategaia naiz hemen, Galdakaon. Galdakaoztarrok dakigun bezala, arazo ugari ditugu Galdakaon gure herrian, eta 4 urte hauetako udal gobernuaren kudeaketa ez ditu arazo hauek hobetu. Horrezegatik, proiektu berri bat eraiki nahi dugu Galdakaorentzat. Guztion artean eraikitako proiektua eta guztiontzat egindako proiektua. Proiektu honen erdigunean Galdakaoko auzo guztiak egongo diren. Auzoetako azpiegiturak eta zerbitzuak hobetu eta indartu behar ditugulako. Baita ere, gure kirol ekipamenduak eta kultura ekipamenduak hobetu eta bermatu behar ditugu. Aparkaleku arazoak hobetzeko konponbideak jarri behar ditugu mahai gainean, dudarik gabe. Ume guztientzako herria nahi dugu, gazte guztientzako herria eta familia mota guztientzako herria. Eskerrik asko.